Eskerrik asko, gaurko agerraldi honetara etorri zaretelako. Nirekin daude alde batik Maite Iturbe, EITB-ko zuzendari nagusia, eskertzen dio bere presentzia ekitaldian, eta baita ere Luiso Fernandez, Codesintaseko enpresako arduraduna. Eta hiruen artean egingo dugun komunikazioa atzekaldean ikuste duzuen bezala da bide proiektuaren inguruan. Bideo proiektu hori dagoeneko da diseinua eta agerraldia pasadan abenduan ja publiko egin genuen ekitaldi batean Tabakaleran. Eta gaurkoan ja hasiko gainateke proiektu horretako lehenengo fruituak azaltzen. Eta horregatik, bai Maite eta bai Luzxok, ba euren proiektu konkretu baten inguruko azalpena egingo digute. Hain zuzen ere, ba, proiektu horrek espazio fisiko bat okupatuko dugulako, baina guretzako garrantzitsuena da bertan egongo diren proiektuak. Eta dagoeneko proiektua bultzatzen hasi gara. Eta horregatik da gaurko ekitaldia guretzako oso garrantzitsua. Guke bideo proiektua martxan jarri genuen etorkizuna eraikiz proiektuaren edo programaren barruan, eta etorkizuna eraikizek aurre egin nahi die Gipuzkoak lurralde bezala eta gizarte bezala dauzkan erronka nagusiei. Eta modu konpartitu batean, elkarlan baten eskutik egin nahi die aurre dauzkagun erronka nagusiei. Zein da daukagun erronkarik importantenetako bat? Ba, guretzako behintzat importantea da euskararen normalizazio prozesuan, ez? Eta hizkuntza berdintasunaren ikuspeditik, ba hor prozesu horretan gazteek euskararekin duten harremana. Gure hizkuntzaren bizi berritzea eta baita ere, ba bere biziraupena bermatzeko ezinbestekoa da belaunaldi berriek ez bakarrik jakitea, dakiten bezala, baizik erabiltzea. Eta dakizuen bezala une honetan, herri bezala eta hizkuntza bezala daukagun erronka importanteenetako bada justu gazteen erabilera, hizkuntzaren erabilera. Hor registroak dauka zerikusia handia, une honetan daukagun arazo txokotako bada, ba gazteok, gazteek identifikatzen dutela euskara eskola hizkuntza batekin, eta beraz eskolaz kanpo euskara ez dutela tresna kontsideratzen askok eta asko, batipat zonalde urbanoetan. Eurentzako euskararen registroa formalegia da, eta registroa ez informaletan nagusitasuna hartzen du gaztelerak. Eta uste dugu justu hori registro hori lantzeko edukiek, kultura edukiek izugarrizko importantzia dauketela eta batipat ikusentzunezko edukiek. Horregatik jarri genuen bideo proiektua martxan. Prozesu horretan azterketa bat egin genuen eta Euskal Herriko Unibertsitateak egin zuen oso prozesu azterketa interesgarri bat, eta azterketa horretan zenbait datu agertzen ziren. Bat adibidez, bueno, esan behar daukagu 2500 gaztei egin zietela galdera galdetegia Gipuzkoan, oso lagin importantea da lurralde txiki hontan, eta haiek alde batetik uste zuten euskarak etorkizuna bazuela, ez? Formato ikuspegi hortatik baikorra zen irakurketa, baina gero edukien konsumoetara joaten ginenean, konsumo horretan 70% gaztetxoek egiten zuten gazteleraz. Gaztelerazko konteniduak konsumitzen zuten. 20% euskeraz eta 10% ingelesez. Hori da une honetan kultur eta ikusentzunezko edukien konsumoan ikuspegi daukagun radiografia gure lurraldean. Beraz, kezka nagusitzen da, hain zuzen ere lehenagotik dena genuken inpresio bat objektibo bat egiten delako eta ikuste duzulako realitatea zein den. Eta horregatik jartzen dugu martxan bideo. Gainera, transformazio, izugarrizko transformazioa bizi den sektore batean. Ez dugu ahaztu behar, Espainiako Instituto batek egin zuen azterketa batean aipatzen zen datu bat, eta da une honetan, estatu ikuspegitik, gazteen kultur kontsumoa 73%-an online egiten da. Beraz, transformazio horrek ekartzen duena da, egokitu beharra daukagula gure sorkuntza makina guztia, konsumo aldaketa horretara eta kultura aldaketa horretara. Horregatik dauka ikuspegi berritzailea bideok. Nahi duelako transformazio horretan, herri bezala eta kultura bezala egin behar ditugun azterketa gehi ondoren erabakiak hartzeko eta diseinu berriak egiteko malgutasun hori edukitzea. Nik esango nuke, proiektu hau lankidetza proiektu bat dela, etorkizunarik ez guztiak enfokatzen duen praxia, lankidetza praxia bat da, eta beraz guk sektorearekin hitz egin genuen, eta
aztertu genuen arazoa eta erronka zeintzan, eta sektoreak aipatzen ziguna zan, dinamizazio gune bat onartuko luketela, gure lurraldean, eta parte hartuko luketela bertan. Ikusentzunezko sektoreak oroar. Eta guk gainera sektorea partaide egin dugu bideo proiektuaren diseinuan bertan, hasiera-hasieratik. Eta sektoreak parte hartu du, eta bai diseinuan eta baita ere hemendik aurrera dioen bezala dinamizazio gune horretan. Eta kokalekua izan da, eta hemendik aurrera izango du proiektuak Tabakaleran. Zergatik, uste genuelako Tabakalerak bere baitan daukala ekosistema bat. Ekosistema hori ikusentzunezko inguruan aberatsa da. Bere momentuan jarri genuen Gipuzkoan erronka hori uste genuelako sektore bezala ikusentzunezkoen sorkuntzan eta zinean inguruan ba, Gipuzkoan zehola neurrendu batean Euskal Herri ikuspegitik, talentua eta baita ere ekoizpena. Hori egin genuen Handia fenomenoaren aurretik. Handia filmiak ekarri duen ba, jauzia izugarria izan da, eta noski nire ustez bintzat proiektu horri oraindik ere zentzu gehiago ematen dio. Baina gure helburu nagusia da Gipuzkoan dagoen almen hori eta estelentzia hori biderkatzea ambizio handigoz. Uste dugulako sektoreak izugarrizko potentziala daukala. Eta hori da gure helburu nagusia bideren partetik bere ekarpena egitea eta baitaren nion bezala dinamizazio gune bat sortzea sektore guztiak bertan parte hartzeko hor dauden eragile guztiekin. egutegiaren ikuspegitik ba, parte hartze prozesu baten ondoren abenduan aurkeztu genuen nion bezala bideo eta ja aurki jarriko da baita eta bakarrean baitan oraintxe hartuko ditugu erabaki nagusiak proiektu hori martxan jartzeko. Oraindik ere datarik ez dute emango, baino ateetan gaude proiektu hori ja modu efektibo batean Tabakaleran bertan martxan jartzeko. Eta hor diseinua egin ostean da proiektuak martxan jartzeko hiru proiektu gauzatu ziren ja aurrera ateratzeko modu ja eksperimentalean, baina ja ba gite edo egitura potente batekin eta bi gaur aurkeztuko dizkizuegu. Bata da Maitek berak aipatuko duen edo aztertuko duen goazen transmedia produktua eta bigarrena Luistxok aurkeztuko duen jarrion o goiorren esaten duen bezala jarrion proiektua. Ez dakit Ibarren nola esaten duzuen? Jarrion baita ere. Bueno. Orduan, pixkatuela izango litzateke gaurko komunikazioaren nondik norakoa. Eta besterik gabe, igual, ba, Maite, zuri ematen zutitza aurkezpena diteko. Ederki. Egunon guztioi, eskerrik asko. Eta, bueno, ba, egunon, bideo deitzen da, ezta? Bai, bideo. Bideo, bai. Bideo, efectivamente. Bueno, ba, euskarazko ikusentzunezko edukiak sortzeko laborategi berri honen emaitzak aurkestera gatoz, ezta? Esan da moduan eta ni hemenago ba arro puntu batekin ba Goazen Transmedia produktua aurkezten. Goazen Transmedia produktu hau ba egin izan da batez ere ba Euskal Telebistaz aparte, ba beste hainbeste laguntzaile izan ditugulako elkarrekin lanean. Batetik Diputazioa, Gipuzkoako Foru Aldundiak, bestetik ere Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikaren saila, Mondragon Unibertsitatea, Goiena Komunikazio Taldea eta noski astu barik Pausoka Ekoiztetxea berez hain da beraz da Goazen telesailaren ekoizlea, ezta? Eta deno dakizuenez, ba, Goazen berak ba, eduki bezala ba, ezito eta arrakasta handia eduki du telebistan, eta egia esateko gero transmedia guzti hauek egiteko ba, importantea da, berez eduki importante bat izatea, gutxienez arrakastatsua izatea. Esan beharra dago, ba, transmedia hau egiteko idea etorri zanean, ba, egia esan ja gidoiak eta telesaila martxan zegoen, ja produzituta, emititzen, eta bueno, pixkat, EPS eta genbiltzan oso larri eta estu. Larri eta estu, baina egia esateko ba, borondate askokin eta lan askokin eta helburua garbi eukiaz ba, gauzak burut izan dira eta benetan produktu interesantea eta arrakastatsua lortu da. Produktu hori lortzeko, ba, bueno, telesailaz aparte, ba, kontatu izan da hainbat elementuekin. Batetik ba, diskoak, bestetik antzerkiak,
baitare castinga bera, bideoklipak, nolabaiteko baitare zera beste zerbait bideoklipak, merchandisinga bera, eta gero beste spin-offen moduan egin izan ditugun beste programak bagoaz modukoak, ez da? Hoie guztiak kontuan izan dira, nolabait, transmedia produktu bat lortu alizateko. Honen helburua noski da, balen aipatu bezala, euskera edatzea gure gazteengan eta sareetan jartzea euskera eta gazteen mundura hurbiltzea, eta bestetik goazen fenomeno hau ba, zabaltzea eta zabaltzeko ba, aukerak ematea. Zenbakietara joaz, hor egin duguna da aplikazio bat, app izeneko bat, hemen, bueno, esan ez dugu jarri appearen, igual jarri beharko genduen, baina bueno, ez dugu preparatu. Aplikazio honen datuora joanaz, ba, arrakastatzua izan da benetan. Zue jakin dezazuen, ba, aplikazioa berez, ba, instalatu da, 25.000 instalatzaile egon dira, instalatzen, osea, jeisten aplikazioa berez. Zenbaki hori importantea da, gure appetako importantenetako bat. Eta horrez gain, eta hau bai da importantea, ez da bakarri jaiste aplikazioa, baizik eta zenbatek klikatu dituzte, ezta? Ze hori da importantea. Batzutan aplikazioa jaitsi egiten dira, baina gero ez dira klikatzen, ero ez dira zabaltzen. Eta aplikazio hau ba klikatu dira eta zabaldu da ba astero 200.000 aldiz. Orduan, bueno, ba oso datu interesgarria da. Interesgarria. Aplikazio honen atal holan berezienak eta pizkat aipagarrienak badira noski telesaila ikusteaz gain, badira ba WhatsAppak eta WhatsApp honetan ba nolabai gure gaztetxuek bizi al izan dute ba komunitate horretan partaide sentitu dira eta nolabait jarraitu al izan dute eta jarraituko dute oraindik ere pertsonaien bizitza paralelo hori, ezta? Beste atal importante bat izan da altxorrizkutua. Altxorrizkutua da, nolabait kode bat jarriaz, ba, aukera zuten horrelako bideo sekreto ero ikusteko aukera, ez? Hauek, atal guzti hauek oso, bueno, ba ezitu handia ere, eta WhatsAppa berak, ustote, 60.000 zera jetxierak astero izaten zituela eta jarraitzen du izaten momentu honetako numeroak ez ditu, zeren claro, seria ja bukatu da. Eta altxorrizkutuak ere bai. Gero Instagram ere izan da oso sare arrakastatsua honetan 8.000 eta piko bizitari izan ditu, bizitari 10.000. 8.000 eta piko gustu ziela nolabait komunitate horretan parte hartzen dutenak, ezta? Guzti hau esan da, bueno, gure beldurra baita ere batxutan izaten dira, jolin, ba, aplikazioak horremesteko arrakasta eta gero nahieran ere, kontuan izan behar da, gure EUTBU zenan nahieran ere ikusi alizan da serie hau, eta bueno, ba, 3.500 ikusten zuten astero. Datuak ikusita, nahieraneko datuak eta ikusita gure beldurrak ETB-ko audientziak nola joango ote ziren eta bueno, ba, ikusi izan dugu ba, danerako ona izan dela. Alegia, telebistako audientziak ere ba, altuak izan direla. Eta bueno, bataz beste audientziaren media izan da ba, ia 6.6 oroar, baina euskaldunen artean 21%. Kontuan izan behar da, targetetara joaten bagara, 4-12 arteko tarte horretan, ba, audientzia medioa izan dela 43% erena. Eta gero, 13-18 artekoan, hor 14.4. Azkenengo kapituloa adibidez, beste dato esanguratsu bat ematearen, 9.2 kuota izan zuen, oroar, eta euskaldunen artean 21-22. Orduan, bueno, ba, datu importanteak izan dira, eta orduan oso animatuta eta oso indartzu gatoz, ba, guazen 5.0 ba, diseinatzera. Eta hor, ba, nobedadeak egongo dira, eta gure appa oraindik indartzuago izango da, nobedadeak eta izango dira, noski. Eta, bueno, ba, galdera izan zitekeen, ez da, eta nola mantendu bizirik gure aplikazio hau, ba, seriea ez dagoen bitartean. Bueno, ba, hortan gabiltza, aplikazio hau bizirik mantendu nahian, eta lortuko dugula uste dugu,
Batetik, bueno, batal guztioi, batez ere WhatsApp atal hori bizirik mantenduaz, eta horrek esan nahi du, ba, gidoizatu egiten direla, pertsonai hoien bizitza paraleloan, nolabai gure gaztetxoek jarraitu alizateko, bizi, komunitate hoien ba, ba, pasadizoak, ero sucedidoak, ero dana, dana delako. Horrez gain, ba, baitare esango nuke, ba, serie berriaren preparazioan ba, orain EPS eta hobeto gabiltzala, eta gidoiak oraintze bertan ari dira burutzen, eta bueno, ba, horrek badauka beren abantaila, nolabait gero APP-ari beren bizita, bizitza emateko orduan. Eh? Eta bueno, ba, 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 uxe, uxe, ba, oso gustora gaudela, eta benetan ba, ba, zorionak denoi, eta partaide guztiei. Ba, beste, nik bentsate gero galderi erantzuteko prest. Nik uste, apunte bezala, poza handiz hartu nuen proiektu lehenengotakoa bideoarena EITB-ekin elkarlan bat martxan jartzea izatea. Nik uste dute bideoren aliatu importantenetako bat izan behar duela EITB-ek eta etorkizuneari begira nik uste dut horrela hastea oso importantea izan dela. Eta espero dut, hemendik aurrera ere proiektu berriak elkarrekin itxoko aukera izango dugula. Lutxo? Bai. Ba, gure proiektua jarri on edo jarri on izenekin izendatu dugu, baina etorri ginenean etorkizuna eraikiz zerera, ba, oraindik izenik ere zeukan, eta bide hori etzan orduan. Euskarazko ikusentzunezkoen laborategia, zan bultzatzen ari zineten ideia hori, eta pentsatu genuen laborategi batera eramango dugu esperimentu bat, edo saiatuko gara proaktiboki proposatzen gauza bat, eta horrekin joan ginen, igaz, eta zuen laguntzarekin garatu ahal izan dugu. Ideia batekin joan ginen, eta da, bi pantalla daudela gaur egunean nagusi, egiten ditugun gure komunikatzeko dauzkagun aukeretan. Bata da, telefonoa, dano poltsikoan daukagun hau, ikusentzunezko pantalla badana, gaur egunean, eta gero bestea, gero eta gehiago, zinea, ikuste, pelikulak zinean moduan ikusteko zabalera bat, ematen digun pantalla hori, handixeagoa, pixka txikixeagoa, gehien on sofan aurrean, ja, askok, olako edo gehienok akaso, olako telebista bat daukagu. Eta bi gailu hauek, neurri handi batean, gero eta lotuago daude. Telebista internetean lotzen nahi dalako. Eta ikusteko era ere bai aldatzen ari da horretarako. Mugikorrekea argi dago, zuzeneko telebista ikusteko baino gehiago dala on demand edo nahieran telebista ikusteko, eta telebista ereduak ere horretara doaz, batzuen buru usterako ere, bai, uste dut, ezta? Hor datozen telesailak eta pelikulak norberak ikusteko modu hori, nagusitzen nahi dalako, ezta? Eta orduan, nola lotu euskarazko ikusentzunezkoak bi pantailetan funtzionatzeko modu horretan? Bueno, batetik da, telebista internetea lotzeko modutako bada Smart TV delako mundu hori. Baina hori dago etxe komertzial jakin batzuen eskuetan. Uste dut dagoela 40%an edo Euskal Herrian, edo behintzat Espainiako datuetan horren zabalkundea, baina horietan norbait izateko, norbait izan behar zara. Netflix da, dijoa, eta edo HBO, eta aplikazioa garatu ezkero, ba, tokia tokat aurkitzen dute hor. Baina garatzaile batek euskarazko aplikazio bat egiten du eta negoziatu behar du Samsung Espainiarekin, Philips Espainiarekin, Sony Espainiarekin eta euskalo. Nire Samsungean orain dela bi urte Russia Today bazegoen, baina orain ez dago. Ezin nau Putinek manipulatuta malez. Kontua da, agian badagoela beste modu bat. Eta hain zuzen ere, beste modu bat da, gailu, telebistara lotzen diran gailu berezi batzuena. Estatu batuetan lau eragile edo daude honetan, lau produktu, Amazon Fire, Roku izeneko trasto bat, Apple TV eta Google Chromecast. Eta Euskal Herrian, Frantzia eta Espainiako datuei begiratuta behintzat, bi dira nagusiki daudenak, Apple TV eta Chromecasta.
hauek iazko apirileko datuak dira, eta bi trasto horien artean erabilgarriena Chromecasta da, garatzeko bideak ematen ditulako, eta aparte 39 euro balio ditulako, nun eta Apple TV-ek balio du 150. Orduan, gainera, aparte nik uste eta Apple TV bere merkatua, aberatxek, berezte dutela honezkeo, eta pobre hori gaten zaigula, Chromecasta, eta Android, iPhone, proportzioa Euskal Herrian izango da 185, 15 bezala, ba, agian azkundeko aukera Chromecasta gailuak daukala. Eta Chromecasta da, telebista horren atzian dagoen, trastotxo hori, hola, bola disko txiki bat, lotzen dana HDMI zuloan, gaur egunean telebista gehienek badaukate zulo hori, eta ez du berez botoirik, mandorik, mandoa da telefonoa. Eta telefonoko aplikazio desberdinak dira telebista internetekin konektatuko dutenak. Eta horrelako bat da Jarrion. Eta, ba, orduan, hori egin zitekeela pentsatuz, zer edukirekin, bueno, hemen beste zergatik Android, bueno, bakarrik Androiderako aplikazio bada, bueno, azken baten laboratikiko produktu bazan, eta lehen esan dut merkatu kontu hoiek, eta bi aplikazio, iPhoneak ere lotzen dira Chromecastarekin, naiz eta bi etxe desberdinetakoak izan, baina, bueno, doble garatzea zan, eta bueno, uste duk merkatu erabiltzaile gehienen merkaturako behintzat iristen dela, ez? Eta orduan, aplikazio bat Androidean eduki desberdinak edukiko dituna, eta ikusentzunezko elkarlanen ideia horretatik jo genuen hainbat herri telebista eta beste interneten dauden beste ikusentzunezko ekoizle ez tradizional batzuengana ere bai, eta baita ere ETB-rengana. Eta bakoitzaren aldetik oso alegin txikiarekin, hau da, hemen daukagu zerrenda bat nortzuk dauden, ba, Berria Telebista, 28 kanala da Gipuzkoako Eskualde Telebista txiki bat, horietako batzuek kanal multiplekin daude, 11 Telebista, Goiena eta ETB bera, eta ez dute lan handirik egin izan behar, ze azpiegituraren aldetik, batzuk gure bezero zian, beste batzuk sorte euki dugu, beste enpresak garatzaile jakin baten bezero ziala, eta haien lana eginda danentzako balio zuela, eta gero baita ere, ETB-ko informatika zerbitzuek ere lagundu dute, euren aldetik garapentxo bat egiten, estandar, nahiko simple bat, ez danenak ikusi alizateko, eta partaide hauez gain, aipamen berezi bat, bi youtuber ere gonbidatu genituen, eta haien Nerea alias, eta Aiora Probatxoa, edo Aiora Mujika, eta bi kanal hoiek ere, bi youtuber hoien edukiak ere, badaude aplikazioan. Eta demo bat edo egiteko presnago kamaratxo batekin, ikusteko ez dala telefonoan ikusten dena. Okei. Bueno, orain jasotzen baldun behu WhatsApp-at ikusiko duzu. Bueno, ideia da, ez dala telefonan ikusten dena ikusiko dugula telebistan, baizik eta mandoa dela, eta hementxe daukat, Jarrion, ematen diotoni, eta... Okei, zu izango zara kameraman, Markel. Esan diet, hiru esku ez dauzkatela, baina eskerrak laguntzen digun administrazioak. Bueno, berez, telebistarik espanu eskura, edo nire telebistak espalu Chromecasta horratzean, bideoak hemen txikusiko nituzke. Baina, kasu honetan, agertze zait hor zeinu bat, hor goian, Chromecastaren zeinua, hori da, eta horrekin lotu egite zait telebistarekin. Eta, konetatzen zait, eta, ja, orain bideo jakin bat aukeratu dezaket, hemen, demagun ETV isa dala YouTube-eko edukiak eta hola zerte dituna, eta berri txarrak zerbait bada gomen laburpeneko gauzaren bat, azte buruko konzertua, aukera daukat ikusi horan edo hilarara gehitu. Hilara bat sortu ezaket, ze bideo ikusiko ditudan jarraian, momentuz ikusiko dut, ikusi horain, eta badoa, kargatzen da. Ups!
Ez begiratu horra, begiratu nerera. Kuriosa den, okay. Okay. Hau da, hemen ja jarraitu ezaket telefonotik egiten, beste goza batean, tuiteatzen, telebistan ja agindu dut, eta baita ere aukeratu ezaket beste bideo jakin bat, ez? Ikusteagatik beste norbaitena, erreportaje berezi polit bat iruditu zait, lehen hemen zegoela goienarena. A ber, kargatzen zaigu. Biki batzuen ingurukoa. Hau da, klip bat bizpairu minutukoa, baina ordu erdi eta ordu beteko programak ere badaude. Koizlea, gonbidatu dugun kanal bakoitzak bere edukiak bota izkigu, eta hori edoaz. Orduan, orain aukeratzen dut, eta aukera daukat, ikusten bada, ikusi orain, ikusi jarraian, ilarara gehitu. Ilarara gehituko dut, eta berri txarrak amaitzen danean, beste bideo hau etorriko da. Bueno, egin dezaket ere aurreratu, eh? Ez dago nada tragatu beharrik, interfazian ikusten da aurrera doala, eta azkenengo segundutara jungo da, amaituko da, apa, gor, Gorka. See you. Eta orain dator, erderaz agertzen da interfazea, beste telebistaren baitan da, beste batzuetan inglesezko mezu bat agertzen da, zein datorren urrengo. Eta erreportaje bat omen da, Goienan egin zutena, pertsona bikiei buruzkoan, horro bengoa atarrako izotuko dituzu. Kontsultore importanteak. Eta orduan, ba bitxartean telefonoa da, telefono zer bat, eta hor dago, eta hauxe da. Honek funtzionatu, bai, eskarrik asko, honek funtzionatu dezan, bueno, Android telefonoetan, telefonan daukana bideoak ikusten dira bertan. Konexioa hon bat behar da, bestela kaleko datu egin eta jaten du bideoak asko dakigun bezala. Baina etxeko gailu hori, Chromecasta, jakina, ez da bakarrik jarri hon ikusteko. Gaur egongo beste aplikazio horiek ere bai, HBO, Netflix eta badaukate bere Chromecast bertsioa, eta beste gauza asko, soinu aplikazioak ere bai, nik musika ere bialdi dezaket hemendik telebistara, eta orduan, bueno, inoara animatzen bada erostera, ez tala izango bakarrik euskarazko ikusentzunezko hauen lehen ikusi dugun kanal sorta horretako programa ikusteko, baizik eta beste erabilpen batzuetarako balioko duen gauza bat izango dela. Eta hori xe da, mendikan aurrera, ez dakit, proiektu, ideiak zaizkigu falta, eta Tabakalerako horretara, joango gara, ea proiektu berriak ere sortzen baldin badira, ikusentzunezkoak baldin badira, logikoki, kanal bat eki dezaketelako zabalkundirako aplikazio honetan bertan gehikuntzak egon daitezke, hain zuzen ere bideoren garapenetik hau bera ere gehiago garatu daitekelako. Eta, bueno, gero, trastuarekin trastatu nahi baduzu ere, pertsonalki deingo du hemen kazetarien batek nahi badu, beste probatxoren bat edo. Eskerrik asko. Galderak izan bat dira. Galdera ere mako zen, guztako importantea zen, proiektu zehatzak ja ikustea, ikusten dugulako horrek errekorrido handia daukala, hemendik aurrera garapena handia izan dezake, eta beti horrelako proiektu berritzaileetan, ez? Nik uste dute azkenean bideok daukan bokazio izatea osagarria, sistema osoan, eta orduan nik uste dut eragile guztiekin pixka bat hori konpartitu marko dugula eta adostu marko dugula, ez? Ez egoteko duplizidaderik, ez egoteko lehia, ez, baizik, danak azkenean bideok ekarpen hon bat egitea sistema osoari. Hortik aurrera, ez dakik galdera edako zuen. Zurri honez dena ondotera da, ez, oso ondo funtzionatu edo. Igual, aprobetsatuko esateko, EITB bertan ere, bueno, gabiltzela garatzen, aplikazioak, nolabait, Android Television formatoen app-ak bertan, Smart Televisionen ikusi alizateko, gure edukiak. Momentu honetan ja garatuta daude Samsung modeloetarako, usto Philipserako ere bai, bueno, Samsung sarretarako, baina uno, telebista berrietarako ere bai, Samsung modelo berrietarako ere lantzen ari gara. Panasonirako ere bai landuko ditugu, esan nahi dut Smart Television erosten duzuenok, ba, aukiko duzuela EITB aplikazioa zuzenean sartzeko mandotik. Hori ere importantea da, zeren EITB noski euskal edukiak, euskarazko edukiak ditugu, ez da?
Eta orduan, bueno, ba, importantea da jakitea, aukera hori ere izango dugula. Next Station proiektua baita bideon baitan imartzen duten, ez dakit zertan dan proiektua. Nik aurran esan dute hiru proiektu zeudela, bi aurkeztu ditugu, pentsatuta izango zela hirugarrengoa, ez? Bueno, hori bere komunikazioa aparte joango da beste momentu batean. Baina hiru zeuden eta hau izango zen hirugarrengoa. Gaur bi aurkeztu ditugu. Oso ondo, ba, beste egiten dut zuen. Eskerrik asko.